zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Bueno, 2010an zuen lehenengo luzemetraia atera zinuten, 80 egunien, non Itziarra Aizpuru eta Mariasun Pagoaren pertsonaiak maitasun harreman bat bizi zuten, 70 urte zituztela, elkar ezagutu eta 40 urtetara. Eta, historia hau, zuena izan arren, guretako bai, gu pixkat geurea ere bezala sentitzen dugu, alde batetik, bai, zuen, trajektoria sinematografikora, zera bate eman ziolako, eta, hortaz zuen trajektoritatik, bai, gu saiatzen garela elikatzen, eta ikusten nola etxo zuen gauza, gu gero bai itxeko holan, eta, guretako, bada oso eredugarria, eta bestetik, Mariasun Pagoaga aktoria deskurritu zenutelako, eta hori eskerbe bai, gure trajektorian bai, asko lagundu digulako azteko. Beraz, lehenik eta ben, Jose Mari, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Eta, ontxe ja 16 urte ostean, honetara etortzera, Maspalomas estrenatu duzue. Vicenteren historia kontatu duzue, 76 urterekin gertatzen zaion hau dana. Beraz, nire lehenengo galdera izango litzateke, zer harreman dago zuen lehenengo filmean eta azkenengoan? Harremanak nik uste dut oso evidenteak diala, edo esan nahi dut, bietan jendeldua dago, bietan erlazio homosexual bat, edo, ez dakit, erlazio, Maspalomasen kasuan erlazioa esan, edo pertsonaia homosexuala, eta homosexualidadearen inguruko gaiak jorratzen ditugu bietan, eta euskaraz eginiko filmak dira, eta, gaur egunean, edo behintzat, ez dugu spoilerrik egingo, baina behintzat azken urte hauetan edo gertatzen dian historioak dira, Alde hortatikan, Maspalomas bai izan da pixka bat gure hasieretara edo itzultzea. Baina, nik uste dut, agian, gero pixkat gertutikan ikusita diferentzi nabariak daudela bi pelikulen artean, Bai. Eta bai batakin zein bestiekin eukidozue ibilbide oso esanguratzu eta arrakastatzu bat, tartiendaz zinemaldiko nominazio eta sariak, Goya sariak, bereziki aipatuko gauke azken aldixen Maspalomasekin, Sebastián saria, zinemaldian, Sebastián sariak LGTBIQ+ errealitatea eta egoera hobekin islatzen dauen pelikula saritzen dau, urtero zinemaldian, eta aurten hori Maspalomas izen da. Egixe esan da, gaur egongo testu inguruan, sozialki oso ausarta, baina oso biherrezko edan pelikula bat izen da, nire iritziz behintzat, eta zela ikusten duzuzuk bapatien sari horrekin jasotako errekonozimendue, eta ze suposatzen dau zuretako, eta zer uste duzu gizartean dako suposatuko dauela fenomeno honek. Hombre, Sebastián saria beti guretzako izan da oso sari maitatua, gainea kasualidadez, ez dakit kasualidadez, baina 80 egunean filmarekin ere Sebastián saria lortu genuen. Orduan izan da pixka bat zirkuloa itxi, Nere ardura handienetako bat gidoia idatzi nuenean, eta gero pelikula egiten ari ginean zen kolektiboko jendeak nola jasoko zuen filma, hori niretzako oso garrantzitsua zen, beraien burua islada, edo bere buruaren islada ikusten zuten bertan, edo nola jasoko zuten, edo agian esaten zuten, hau iruditzen zait, ez dakit, pasauta da hola, edo azkenean gizon heterosexual bat, oso cisnormatiboa, esateko, agian ez dakit, esan zezaketen, gaur egun gure borroka beste toki batean dago, orduan, enekien oso ondo nola izango zen hartua, orduan ikustea kolektiboko sari bat, gaina Sebastián sariak duen proiektzioarekin eta garrantziarekin ematen dizuela, bada nolabait esatea, azkenean kolektiboa anitza da eta sensibilidade desberdinak egongo dira, baina behintzat bada esatea, behintzat kolektiboko zati batek, nolabait konektatu du filmarekin, Noski, eta sariak hori ondo borobiltzen dauen moduen, nik azpimarratuko nauke baitxebe estrena usan egunien, zinemaldian, egon zan girue, aretuen eta ikusten ziren reakzioek publikoen bapatien jende asko, momentu askotan, barrezkata dana. Pelikulak transmitituten dauen umore puntu horrekin, beste batzutan, aretu oso isilik eta hausnarkor, barnerakoi, jaso izen duzu
ikusleguen gandik be feedback hori, edota iritziak, esperientziak agian? Bai, asko badago jende asko unkitu egiten dela, ez? Eta gainea, transmititzen didatenagatik, iruditzen zait oso, edo behintzat niri gustatzen zaidan emozioarekin, ez? Hau da, ez da momentu batean, baizik eta agian filma amaitzen da, eta etortzen zaizu emozioa, ez? Nolabait akumulazioz, edo pixka bat filma bere osotasunean ja ikusteko kapazazeanean, nolabait usten dizun edo poso hori, ez? Nolabait zure emozioekin konektatu dezakela, ez? Eta alde hortatikan oso polita da, ez? Gero baita ere guretzako oso garrantzitsua da, jendeak parra egitea, ze azkenean ez da komedia bat, baina guk beti jolasten dugu pixka bat humorearekin, ez? Beti egiten ditugu dramak, baina beti saiatzen gea nolabait baitere humorea bertan sartzen, ez? Batzutan ez dauka zertan, humorea esaten dugunean ez dauka zertan izan beharrik parra egiteko zeo zer, baina humorea begiradan dago, ez? Nola begiratzen dituzun gauzak, eta agian, bueno, ez dezu parrik egiten, baina irripar batekin begiratzen dezu hori, ez? Eta gu beti saiatzen gea hori nolabait gure istorioetan sartzen. Orduan, bueno, ikustea jendeak, egia da baita ere zinemaldian oso pase bereziak diala, lehendabizikoak dira, gure donostikoak izan da, bueno, jendea gogotsu dago, ez? Baina, bueno, ikustea erreakzio hori, beti guretzako, nik esango nuke lasaigarria ere badela, ez? Nolabait, komediak, eta berriro ere errepikatzen dugu, gurea ez da komedia, baina humoreak daukan gauza polit bat da segituan nabaritzen dezula aretoan, ea jendeak konektatzen dagoen edo ez, edo ea jendeak jarraitzen duen historioazuk nahi dezun tokitik edo ez, Orduan, bueno, hori parrak edo entzutea beti lasaigarria da, ez. Bai. Beitu, niri beti oso erakargarriak egin izan zaizkit zuen filmak, ez bakarrik Mas Palomas, baizik eta denek. Eta baita gisa niri, pertsonalki oso kuriosoa egiten zitzaidala, nigan sortzen zaben sentimendu hau. Azkenean, beitu, nik 17 urte ditut, gaztianaz, eta igual ez daukote konexio punturik ez dakit jorratutako gaiekin, ez dautelako esplora, nire 17 urtetatik, edo eta igual pertsonaiak beste garai batzuketakoak dielako, ez? Eta hori baina, gero pentsaten jarrita, nik uste zuei benetan edo zuen filmak komu desberdintza duela, dala gaia jorratzeko era. Ez baizik eta gaia jorratzeko era, dala ez dakite ikuspuntu oso, edo ez dakit, una manera, oso erakargarrixa, politxa, nostalgikua, eta benetan heltzen dela, edo zein eratako publiko bati, ez? Eta, lehen esan dut, baina nik Mas Palomasetik urten nintzenien, esko urten nintzen negarrez, eta oraindikan askotan bentsatzen dut, eta zatot, zelako film ona, zelako film gogorra, eta zelako hausnarketa indoazten barruan. Eta gidoilari moduan, zelan heltzen zara puntu horretara edo lako pertsonaiak ez dakit, eraikitzera? Egia esan, badago momentu bat, non pixka bat kontrola galtzen dezun. Azkenean, gidoi honetan bereziki ni bakarrik ibili naiz idazketan, gero egia da, bai Aitorrekin eta bai Jonekin partekatu dudala, momentu askotan, eta nolabait beraiek kanpotik begirada bat ematen dizute, eta hori oso garrantzitsua da, zezu momentu askotan, ja ezin dezu agian emozioekin konektatu, horren beste, ja badakizu zer gertatzen da, orduan nolabait freskura hori galdu egiten dezu, ez? Orduan, iristen da momentu bat, esate dezula, alde batetik eduki behar dezu fedea zuk izan dezun lehendabiziko impulso horrekiko, ez? Eta bestetik baita ere besteek esaten dutenekiko, ez? Zuk nolabait galdua dauka, ezin dituzu ja emozio horiek bizi, ez? Baina nik historia hau kontatzerakoan, izan zala oso historio niretzako oso pertsonala, ez? Nien naiz Vicente, baina Vicentek gauza asko ditu nitaz, ez? Orduan, saiatzen zehazuk dituzun barreneko gogoetak, dituzun beldurrak, dituzun obsesioak, edo ez dakit, nolabait bertan jartzen, ez? Eta nik uste dut publikoak nolabait hori eskertzen duela eta sentitzen duela.
ez dakit nola esan. Badago hor zerbait oso primarioa, eta nik uste dut hor jendeak nabaritzen dula barrutikan kontatutako istorio bat dala, ez? Eta ez dakit, zaila da esaten nola iristen zean horrea, ez? Nik uste beti saiatzen zehala gauzak lantzen, iristen da momentu bat baita ere nola emozioa galtzen dituzun, ia zerbait matematikoa bilakatzen da, ez? Bueno, hemen hau gola ingo dugu edo beste hau. Baina bai, esate dizut, zaila da batez ere hori perspektiba mantentzen, eta hau pelikula guztietan gertatzen da, ez? Eta inkluso gero estrenatzen danean, adibidez, ni zinemaldian, zuk esatezu emozionatu intzinala, ni neon hotz ez urrengoa, oso, erabat hotz. Orduan, kao, zan gehiago, ezin dezu pelikularekin konektatu, eta pena ematen dizu. Osea, da nolabait, zuk egin dezu esfortzu guztia, zuk nahi zenuen historioa kontatzeko, eta gero konturatzen zea etzeala hori disfrutatzeko kapaza, ez? Eta gaina jendea etortzen zaizu, ze ondo, unkitu naiz, ez dakizer, eta Kao, nik uste jendeak pentsatzen dula zure igual egoera horretan zaudela eta zaudera bat hotz, bueno, nire kasuan, ez? Aitorrek nik uste etzuela horren beste horrela bizi, ez? Baina beti gertatzen da antzeko zerbait, baina nik uste dut batez ere Loreak eta Maspalomasen kasuan izan diala nolabait utxune bat sortarazi didaten pelikulak, ez? Nola nik deitzen diot depresion postparto edo horrelako tristura bat ja atea ezu eta bai, gero urteen poderioz adibidez gero Loreak berriro ere ikusi nuen eta nolabait pakeak egite dituzu pelikularekin, ez? Ja, kapazazea, bertan dauden edo gauza onak apreziatzeko eta gauza txarrekin ez da ere ez dezu kriston drama egiten, ez? Ja, hor daude eta listo, ez? Ja, ondo lertuta badukot, hasi zinen Maspalomas idazten 2016an. Bueno, 2016an ideia izan zan. Lehendabiziko aldiz Maspalomasera junitzen urte hartan. Baina berez idazten pandemia garaian konfinamenduan hasi nintzen. Tratamendua, diru laguntza deialdi bat zegon eta tratamendua prestatu nuen. Konfinamenduan ordurako ja Matia Fundazioko pertsona batekin, Mertxe Erizekin elkartuan itzan, dokumentazio lana egiten, ez? Eta dokumentazio hori aurreratuan ekan, ez? Baina idazten hasi konfinamenduan hasi nintzen. Jo, eski, 6 urte, 6 edo 5 edo pasadiela. Bai, baina, egia da baita ere erdian beste proiektu batzuk egon diala, orduan ez da berez momentu oro horretan ibilizeanik. Hau da, 2022an ja hasi ginen Balenciaga proiektua prestatzen, ez 2021an uste dut. Balenciaga proiektua, seriaren proiektua egiten, hor 2 urte eman genituen, hori amaitu eta hurrengo urtean, edo urte berean 2023an Marko rodatu zan, eta 2024an Maspalomas rodatu zan, gero estrenatu 25ean, ez? Orduan ez dugu denborarik izan berez lehenago egiteko proiektua, baina ja lehendabiziko gidoia idatzi zenean Xabi produktoreak esan zuen, niretzako hemen badago oinarri bat eta honekin hasi gaitezke finantziazioa bilatzen, ez? Eta hala izan zen. Nahiko proiektu alde hortatikan nahiko azkarra izan da. Egia da urteak pasa diala beste proiektu batzuk erdian sartu dialako, baina berez bestela nahiko harin junda dana, bai. Eta lehen aipatu duzu, behin estraina eta gero, badaukozela zentzazio hotz hori edo eta agian ezin izan duzula bizi publikuek bezain besteko intensidadiaz estrainaldi egun horreik. Eta zelako eda gero, oin jaialdietatik, ibilbidie, sari banaketak eta horbe badaukozu ostasun emozional hori edo adibidez, konparau geike Jose Ramonekin gokiko zeu, Jose Ramon hainbat elkarrezketetan jaso ditu sariak zinemaldian aktore honena bezala. Feroz sarietan,
beste behin. Bai. Eta dauko aipu bat oso Bai. zehatz aurrekoen entzun gauena bere elkarrizketa baten, eta esaten eguen, gaztelera aipatu duen, baina euskara izango litzateke limbo batean nago, lurreratu gabe oraindik. Zupe hori sentirute oso apurtxo bat, edo zuek lurreratu zare ja, zelan... Bueno, claro, Jose Ramonek eske sari asko irabazi ditu, ez? Eta gaina bera pasada nolabait zerotikan 100era, ez? Gure kasuan izan ditugu baita ere aurretiko esperientziak beste filme batzuekin, sarietan egotea, zinemaldian egotea. Orduan, agian beste modu batera bizi duzu. Beti da pozgarria, Hori ez dut oztasunakin bizi, hori postasunakin bizi dut, bai. Eta bai, atsegina da, ez? Beti, baita ere beti erlatibizatu egin behar dezu, ze azkenean sariena oso gauza subjetiboa da, azkenean zinema ez da kirol bat, orduan arraroa da beti, ez? Kompetizio hori, ez, filmen artean, ez? Baina, bueno, noski, nolabait, akademikoek, edo zinemaldi batek, edo zure pelikulan fijatziak, beti ere poza ematen dizu, ez? Eta zuk azkenean nahi dezuna da, pelikula ahalik eta jende gehienera iristea, ez? Orduan, nik uste azkenean sariak, festivalak, gure mailako pelikulentzako oso garrantzitsuak diala, nolabait, erakusleio bat dialako, trampolin bat dialako, filma ezagutarazteko, ez? Eta nik uste horretarako balio dula, ez? Aste honetan adibidez filma plataformetan estrenatu da, eta nik uste nolabait sarien edo soinu guzti honekin, ez? Interesa piztu dala, ez? Eta oain jendea ari da baita ere plataformetan pelikula ikusten. Hori da. Eta galdera bat, zuk zure egunerokotasunien, buruen dauzkotzu eta kontziente zara dauzkotzuen sari guztietaz, edo etorte jatzu burura batien, Mas Palomasek 9 nominazio goietarako. Bai. Edo eta egunerokotasunien hori disozietan dozu pentsamentutatik eta... Bai, nik uste disoziatu egiten dezula. Azkenian esaten nuna, ez? Nik uste ondo dagola baita ere zure egoarentzako noski, baina, ez da ere ez diozu garrantzi handiagorik ematen, ez? Azkenean zure egunerokotasunean lanean ari zea, eta zu pelikula bat egiten ari zeanean ez zaude sarietan pentsatzen. Gero bai egia da, behin filma montatzen ari zeanean, sarietan ez, baina festivaletan bai pentsatzen dezula. Ze azkenean bada, pentsatu behar dute batez ere, ekoizleek estrenu estrategia batean. Orduan, non saiatuko gera estrenatzen, ze festivaletan aurkeztuko dugu, orduan behar dezu nolabait hori buruan izan, ez? Baina pelikula idazten zaudenean edo zuzentzen, ez zaude pentsatzen, hau akademikoei gustatuko zaie, hau azkenean zu kontatzen duzu historioa zuri ateratzen zaizun moduan, gero konektatzen badute, primeran, ez? Baina gero nik uste dut baitere nolabait erlatibizatu behar dela, ez? Bizigia hain momentu batean badiru diela pelikula bat zinemaldi batean ez badago edo ja ez duela balio edo ez dala ona, ez? Eta hori azkenean, aukeratzen dutenen kriterioa da, baina horrek ez dauka zertan bat egin beharrik publiko orokorraren hori, ez? Kriterioarekin. Orduan, nik uste baita ere erlatibizatu behar degula eta pelikula bakoitzak bere bidea bilatu behar duela, bai festivalekin lotuta edo festivalik gabe, bai. Eta, hau beti da nik izan dolan? Eta askotan badauku, disonantzia hori da, igual eskezin dugu benetan gure dugun hain, baizik eta enbio uste salgarrixa dana, produktu bat dana, benetan industria honetan ez hartu nahi baldin badugu, eta benetan honetaz bizi nahi badugu. Eta ez dakit, eta beti dauko buruan... Bai, eta diru laguntzen gaia behar dau, diru laguntzek askotan oso... Oso zehatzak diela. Zehatzak, eskakizun batzuk dauzkie, gai zehatz batzuk jorratzeko, eta... Bai. Zango zauke horrek eraberien sormena mugatzen dauela, edo bada hori sormen prozesurako mehatxu bat? Izan daiteke. Azkenian ez dakizuzuko sondo, zehatik handaukazun baita ere kriterio bat pelikulak egite dituzunean, baina pentsatzen dut baita ere guk egiten ditugun gauzak, egiten ditugun modua, nolabait badagoela festivaletan ikusten dugun horrekin kutsatuta. Ez da
konstienteki ez dezu esaten, banoa egitera festivalei gustatuko zaien pelikula bat, baina noski zu festivaletara joten bazea, zineari buruz irakurtzen badezu, eta abar, zure ikuspuntua eta zure kriterioa nolabait, forma zehatz bat hartzen du, ez? Eta askotan agian festivalekin edo, zirkulo batzuekin bat egiten duen horrekin lotuta dago, ez? Orduan, nik uste egin behar dela barrutik ateatzen zaizuna. Eta, egia da baita ere, garrantzitsua dela zine asko ikustea, zer egiten ari dan jendea oain, zer egin duten, ez? Jakiteko gutxi gora bera, zer dan hizkuntza hau, zer dan arte hau, eta gero hortikan aurrera zure ahotsa bilatu, eta zuek nahi dezutena kontatu. Nei iruditzen zaitu idala posiziorik zintzoena, eta baita ere nonbaitera iristeko aproposena, ez? Etxua da, bai, zuk aipatu duzun moduen, zelan sortzen dan eta ze helburukin sortzen dan, eta gero beste bat izango litzateke zeinekin eta zelako lankidetzan sortzen dan. Eta bada, guri arreta dituzkuna, eta uste ez guri bakarrik, orokorren arreta ditzen dauna, zuen lankidetza bai Moriartin, bai Iruzoinen, hortan gureko kesakonduz. Egixi da, kanpotik asko azpimarratzen dela, bai zuen arrakasta, eta baitxe zuen humiltasune, elkarrekiko lotura, eta barrutik zela bizi zen dozue hori, zelako eda lotura berezi hau? Bueno, barrutik Aitorrek esaten du beti eta hala da, zailagoa da kanpotik ulertzen barrutikan bizitzea baino. Hau da, gu hasiera-hasieratik zine eskolan ezagutu ginen, 2000 urtean, eta elkarrekin egin dugu bideo osoa, ez? Orduan, ohitu egin gara horretara, osea, guk nolabait egin ditugun pelikula guztietan elkarlana oinarrian zegoen, eta nik uste gero urten poderioz, ikusi dala nolabait taldearen edo ikuspuntua gailendu dala, ez? Ez nerea pertsonala edo Garainorena edo Aitorrena. Egia da, agian pelikula batek gehiago daukala batena bestearena baino, baina nolabait badago ahots propio bat dala ahots kolektiboa, ez? Ez da konstienteke bilatu degun zeo zer baizik eta bizitzak horretara eraman gaitu, ez? Askotan zuzendari askok esaten dizute, nik ezingo nuke beste zuzendari batekin edo pelikula batekin, oso zaila iruditzen zait, edo oso komplikatua, eta nik aldet Jonekin edo Aitorrekin, ez beste inorrekin, ez? Eta hori izan da, horrela suertatu dalako, ez? Egia da, normalean ez dakit, baina ezagunagoak dialako zuzendaritzak zineman anaien artean edo, baina egia da baitere, gure artean konfidantza asko dagoela, edo zer gauza esateko, ez dago hor trabarik, eta hori oso garrantzitsua da prozesu kreatibo batean, ez? Ordun hori, ez dakite erantzun dizudan galderari, baina... Bai, eta gero humiltasunarena ja pixkat ematen digu aurreko, askotan hitz egiten dugu horri buruz, ja pixkat nazka ematen dugu. Ze badirudi batzutan gauzak esaten ditugula horrela pose bat bezala edo, baina hola ateatzen zaigu, ez? Eta horrekoan feroz sarietan Aitorre gontzan kazetari batekin hitz egiten eta, esaten zion, ya os vale, ¿no? O sea, ese rollo humilde, ez daki zer, badaki zer, edo... Ikusi nahuela, atera die klip batzuk sare sozialetan. Bai. Hori ez daukat ikusia, baina konstiente gera hori ere sortzen degula eta horrek heiterismo bat sortu dezake, ere bai, luzera, ez? Pentsatzen dut, baina, ez dakit, azkenean, edo ni adibidez sindrome del impostor handia dakat, eta gaur egun ematen du hoi esaten dezula, eta mesedez, gauza pilo bat indituzu, pose bat bezala igual hartzen du jendeak, eta ez dakit, nik ala bizidet, gaina hau psikologarekin ere tratatu dut, ez, eta bai, zaila da batzuetan, nik uste bakarrik zaudenean, agian... esan dezakezula, hau nik egin dut, ez? Baina taldean egiten ditugunean gauzak esatezu, ze neurritan edo, ez? Nik izan dut hemen eragina edo ez, ez? Badakizu baietz, baina nera berean batzuetan
bueno, inseguridadeak edo sartzen zaizkizu, ez? Eta agian ere pentsatzea, ez dezula merezi horregotea, edo jendea engainatu indezula, pentsatze dutela kapaza zehala zeu zer egiteko, baina netzea kapaza, eta barrez, bueno, ez dakit. Noski, bai, badie, gainera, bereziki industria hontan, hain azkar doi edana, eta juntetan die, esango nauke, eta jazuk zela ikuste duzun, baina ego handixe dauken industria bat da. Egiz esan da, humiltasuna oso, nire ustez oso garrantzitsua da. Ze naizta ez dakizen bat lorpen euki edo gero beti mantendu biozu, ez dakitz, barruen humiltasun bat edo esatie, ez dakitz, gentiekin harremantzeko moduen eta pixkat, baina bai gero olako lorpenekin dator agian ego handixe mutentzu bapatien ez dakize sari jasotiek, galtzerakoen bajauleike, bate daki. Nik uste gure kasuan, eta hau dana nik uste taldean edo talde bat izatearen ondorioa dala, ez? Nolabait gauza asko implosionatu egiten dute. Hau da, barruan geratzen dira, ez? Hau da, guk ego asko dauzkagu, eta gure artean baita ere borrokak gaude, ez? Hau zeatik esan diozu berari eta ez neri edo, ez dakit nola esan, ez? Bada hor ego puntu bat gure artean, eta badaude borrokak ere, bai, asko gaina, askotan esaten dugu. Orduan, nahi iruditzen zait, gure artean edo nolabait kanalizatzen dezunean, gero kanpora begira ez da hori agian agertzen, ez? Eta hau, adibidez, baita ere langiroan, gure rodajeetan nik uste dut jendea gustora egoten dela, hala esaten dute behintzat, eta horre ere nik uste dut nolabait gure artean borroka egiten dugu, eta orduan besteentzako edo gure aurpegirik onena erakusten dugu, ez? Nolabait gauza txarrak edo barrurantz kanalizatzen ditugu, eta beste modu bat da gauza horiek ateatzeko, baina horrek ez du esan nahi, ez dauzkagunik egoak, ez dauzkagunik malaletxeak, eta abarrez. Esaten dut moduen, kalean uso, eta etxean otzo. Baina onerako, onerako. Azken zuen artian konfiantza gongo da. Guri pasetan jaku. Kanpora begire. Bai, gare iruta danidan aia, beraz. Eta egoten die barnaldi movidak, baina hobeto da. Eta horre, nik uste dut, esango nauke, Liskar horrek eta oso biharrezkoek diela. Imagina batien zuen, iruron artien dana esango esoki, bai, beharrezkoak diera, egia da baita ere batzuetan ja nolabait biziatu egiten zehala, eta hori ere ez da nolabait kontrolatu behar da, ez? Egia da, ni adibidez haserrera asko jotzen dut gure prozesu kreatiboan, eta badago momentu batzutan esatezuela, eta zeatik jartzen naiz tonu honetan, ez da beharrezkoa, ez? Osea, esan nire baitere batzuetan bizioak sortzen dira, ez? Orduan hori kontrolatzen ere saiatu behar da. Baina egia da baitere batzuetan behar dezula gauzak tonu batean esan, eta batez ere behar dezu esan. Ze askotan, bueno, badago jendea moztu egiten dela, ez ditula gauzak esaten, eta hori azkenean bola bat egiten zaizu barruan eta ez da ona, ez? Orduan, behintzat hori bai edukitzea nik uste sormen prozesu batean oso garrantzitsua dela. Eta oinarteko ibilbidiaz, Maspalomasekin suposatzen dut oso gustora egongo zariela, eta zela ikuste duzu etorkizuna, zela ikusten duzu laizter goia sariak datoz, badakotzue jartzen zezu zeuren buruei espektatiba edo helmuga konkretuik edo esaten duzu ikusten duze pasako dan, eta urteten danakin gustora, edo zelan? Hombre, nik uste espektatibak izatea ezin dala saiestu. Normala da, baina espektatiba horiek gertatzen ari denaren araberakoak dira. Orduan guk badakigu goietarako adibidez gauza Sirat eta Los Domingosen artean egongo dela. Espektatibak ditugu adibidez Jose Ramon Soroizekin.
bueno, sari gehienak irabazi dituelako, eta nik uste eta aukerak dauzkala, ez? Baina hortikan aurrera, espektatiba gehiagirik ez, baina pixka bat, ikusten duzu pixka bat, pelikula bakoitzak egiten duen bidea, eta badakizu gutxi gora bera non zauden, gero sorpresak egon daitezke, baina ikusiko dugu. Guk orain, egia da, oraindikan sarien asuntuarekin gauza desente daudela, festivaletan ere bai, otsaila amaieran dira goiak, ez? Baina gero baita ere pelikula Frantzian ekainan estrenatuko da, baina martxoan festival desente daude eta baita ere promozioan ibiliko gea. Baina gainera proiektu berriekin hasi behar gea. Bueno, ari gea ja pixkanaka eta bai, oraindikan ezin da esan, baina ziurrenik urte amaierarako zeozer grabatuko degula, bai. Bueno, ja bukatzeko, dauko gure jolas bat beti itxen duteu gonbidatu danei, eta da, bata edo bestea jolasta, beraz, Vale. bi hitz esango dizut, eta ez duk, bata edo bestea aukeratu. Vale. Eta azkar izango da. Vale. Bai, izango da, azkar. Ia pentsatu gabe, ez? Hori da. Vale. Vale. Mas palomas edo 80 egunean. Las palomas. Dunak edo itxastua. Itxasoa. Zuzendu edo idatzi. Idatzi. Bane, kixen. Artea egin edo kontsumitu. Kontsumitu. Ibilbidea edo helmuga. Ibilbidea. Musika edo estetika. Musika. Armairua edo egoitza. Armairua. Zinemaldia edo goia sariak. Zinemaldia. Oso ondo, bueno, mila esker. Bueno, ez dakit. Igual berriro egiten duzu eta beste gauza bat esaten dut, baina bueno, vale. Beti geratzen da. Vale. Eta horixe oso gustora egon garela, Ba, nire bai. eta zorionak eukido zuen ibilbide danagatik, Eta sorte hon goietan. Bueno, Hori da, eta datozen mila esker, planetan, bai. aberroa, eskerrik asko bikote. mila esker. Eskerrik asko. Oso ondo. Vale. Ya está.